Gure erronkan begizta itxiko sistemak erabili ditugu. Hau da, sistema kanpo perturbazioei aurre egiteko prestatuta dago, zeren eta sentsore bat dauka eta sentsore horren bitartez kanpoko balioak irakurtzen ditu, eta set pointarekin konparatzen ditu. Lehenengo eskema honetan, gure PID sistema aurkezten dugu. Sentsore PID batez eta eragingailu baten bidez funtzionatzen du. HMI-aren bitartez setpoint bat asignatzen diogu, eta PID-ak balore hori lortuko du eragingailuen bidez, gure kasuan hozteko haizegailu bat eta berotzeko bonbilla bat. Gure erronkan, on-off kontrola erabili dugu gure elektrobalbula eragiteko. On-off sistema honek hezetasun detektagailu bat erabiltzen du hezetasun maila kalkulatzeko. Gure erronkan HMI pantailak erabiltzen ditugu. Pantailaren barruan egoera desberdinak ditugu, automatiko manual moduak aldatu ahal izateko. Automatiko egoeran pantaila bakarrik baloreak erakutsiko digu. Bestalde, modu manualean probak eta baloreak aldatu ahal izango ditugu. Erronka honetan SCL-en bidez egindako media filtro bat daukagu. Filtro honi esker tenperatura media bat aterako dugu eta laginak segundu erdiro hartzen ditu. Azkenekoz, hau da gure mantentze plana. Ura aldatu, olio maila begiratu, olio maila baxua bada olio berria jarri. Aire arnasgailuaren egoera ikusi, zikinkeria badu aspen artean aspa garbitu, hori bai, beti tentsioa kenduta, bero sentsorea garbitu, zikinkeria izango balu, ur bonbari frogak egin, eta ura galtzen badu, ur itokinak konpondu.